Hasiko gara indar paraleloak nola ebazten diren azaltzen. Lehenengo kasua, eta hau badozue web horrian ere pausuz pausu azalduta, izango da ardatz honekiko perpendikularrak eta paraleloak diren bi indar hauek ditugu, 4 Newton eta 8 Newton, behera. Gero laborategian ikusiko dugu honen antzeko bat, hau izan daiteke kolunka bat, parken dagoen kolumpio bat, eta laborategian ikusiko dugu balantza antzeko bat egingo dugula. Goazen horrela. Lehenengo pausua, indar txikia eroango dugu haundiaren aplikazio puntura noranzkoa aldatuz. Zen dugu, eta puntuak jartzen ditugu. Hau ez da benetako indarra, irudikaria da, laguntzaile bat da, puntuak jartzen ditugu. Lehenengo pausua, indar txikia haundiaren aplikazio puntura eroan dugu. Bigarren pausua, indar haundia txikiaren aplikazio puntura eroango dugu, noranzkoa mantenduz. Bale? Honetan aldatu dugu, honetan mantendu dugu. Hirugarren pausua, bi muturrak lotu eta ardatza mozten den puntuan indarra resultantearen aplikazio puntua aukiko dugu. Lotuko duguz, bi puntak eta hemen aukiko dugu indar erresultantearen aplikazio puntua. Laugarren pausua, indar resultantean marraztuko dugu aplikazio puntuan, eta kasu honetan indarra resultante izango da gozuz. Lerro zuzen bada. Indarra resultante izango da bien batuketa, kasu honetan 12 Newton, noranzkoa berdina delako, bai? Indar paraleloak noranzko berdinarekin. Hau izan da laugarren pausua. Bosgarren pausua eta azkena matematikoki azaldu behar dugu zein dan distantzia hau eta zein dan distantzia hori. Goazen aurrera, horretarako palankaren erregela erabiliko dugu. Palankaren erregela. F bat, bider de bat, berdin F2, bider de bi. Bat, hau da F bat, hau da F2, hau da de bat, hau da de bi. Gogoratu klasean egin duguna, jarri dugu erregela bat, atzamarrean eta pisu desberdina jarrita, pisuarekin, handitzen genuenean pisua, txikitu behar genuen atzamarrarekiko distantzia. Gogoratu hori. Hori, gertatzen da, hau betetzen dalako. Eta nik baldin badakit, guzti hau, sei dela, eta honi deitzen badion, X, eukiko dudan izango da, D bat izango dela seiken X, eta D bi izango dela X. D bi X, D bat seiken X. Orduan, egingo duguna izango da matematika pizka bat. F bat, bider D bat, berdin F2, bider D bi. Vale? F bat, bider seiken X, berdin F2, bider X. Lau, bider seiken X, berdin sortzi X. Hogeta lau ken lau X, berdin sortzi X. Hogeta lau berdin 12 X, haguna pasatzerakoan positibo pasatzen da, lau sortzi 12, X berdin, hogeta lau zati 12, 2 metro. Orduan, hemen 2 metro egongo dira hemen dikona, eta hemen egongo dira 4 metro. Guztira 6. Logikoa da hau? Bai. Ariketa hau beste modu batean ebatze daiteke, hurrengo esaldia erabili dezakegu. Bi indarren arteko erlazioa badenez hau honen bikoitza dela, aplikazio puntua egon beharko da haundiagoa den horretik gertu eta zein distantziara? Erdira, distantzia erdira. Orduan, 2 eta 4, hau da honen bikoitza eta bien arteko batuketa 6 da. Matematikoki egiten da, edo kasu honetan erraza da bien arteko erlazioa begibistan dugulako. Bestela, matematika egin. Eta honekin ariketa bukatuta dago. Ados, aurrera.